Bai ez, jode, baietz posible dela, Segunetan irten nahi duzuen? Urtarrilaren 16an? Primeran, eta buelta 19an, tamborra darako. Ok. Tia, Bilbo, Londres, 5 euro, mesedez. 5 euro, Joan etorria, Noski, txartelak hilabete lehenago hartu behar dira, ez dago ez katerinik, ez egunkaririk, baina 5 eurotxo. Eta 5 euron egazkina sartuko da ezta. Baizea, Red Bull bat ematen dizute, eta nola, egalak ateatzen zaizkizu, baire. Inusentia garela uste du. Inusenteak zarete. Begira. 5 euro, sinestezina da. Zer da sinestezina? Bilbo, Londres, Joan etorria, 5 euro. Airean. Hori ez da sinestezina. Hori merkea da. Sinestezina da hemen, enpresako ordenagailua gauza pribatuetarako erabiltzea. Eta ez sinestezina bakarrik. Falta ere bada, eta baita delitua ere. Tira, baina konsultatxo bat besteek ez da izanetan. Ja, konsultatxo bat hemendik, orrialde pornoei bizitatxo bat handik, Zelanda berriarekin orduerdiko konferentziatxo bat, diskotxo bat ekartzea, estrenatu baino 3 hilabete lehenago filmetxo bat pirateatzea. Nexo, beti daude eskrupolori gabeko pertsonatxoak, baina gu? Zu zalantzarik gabe, denen buruzagi. Baina hori bukatuko da hemen batean, Etorri alda mezularia. Ez. Ba, etorri orduko, abizatu idazue. Paketetxo bat ekarriko du niretzat. Eta ezetz asmatu, zer dagoen paketetxoan? Auskalo. Andereño Pepisen salataritxo automatikoa, Ez. Diskete arrun bat programa berezi batekin. Bulego honetako ordenagailuen edozein erabilera iruzurrezko detektatzeko. Norena izan da burutazioa, Hitlerrena. Autoren eta editoreen elkartearena. Eta zer detektatzen du programak? Ze araua uste egin den, nola, noiz eta nun. Eta piratatzen bada, zuzenean deitzen du ertzantza. Eta nor pirateatu duen salatzen du. Hala. Eta zergatik ez du ba elektrokutatzen zuzenean? Horrela dirutza aurratuko lukete, epaiketa ergeletan. Oraindik ez garelako guztiz Amerikarrak, baina denborak esango du. Zalde txarrak, dena euli. Martin, sinatuko atiazu hemen. Ba, jakina, nire disketea. Katzu, non sinatu behar da hemen. Noizti sinatzen duzu korrela, Martin? Bueno, galderarik ez egiteko eskupeko ematen hasi nahi zenetik. Hori, jakina, batzara goratuko nor sinatu duen albarana, ezta? Ba, egia esan behar bada primeran gogoratzen naiz. Ja, hori. Ontsi hasi naiz ahazten, baina kostatu egiten zait. Zan ere memoria oso ona daukat, eta... Ja? Orain, erabat ahaztu zait. Hene ba, zaiten dundik hemen. Martin ato, noran joa. Ja, kalea. Alu hori ministro izatea iritsiko da.